independentzia. Euskaldun gehienek amesten duguna, independentzia. Ego eta iparaldeak lotuak. Lizagatik Garazira, Barakaldatik Donapaleura, Arritxabaletatik Atagatzera, Durangotik Iurretara, bai, 7 probintziak loturik. Ze gauza edergalaiken. Baina, lortzen badugu, lehen arazoak biharamuneko dira. Egingo da, independentziaren ospatzeko Baskari erraldoi bat. Eta horretik, bilera bat, Baskari horren antolatzeko. Eta bilduko dira, hegoaldekoak eta iparaldekoak. Una zer emango duen. Bueno, adiskideok, independentzia lortu degula, naski, uste dut, egokia litzatekela, Baskari erraldoia antolatzea, Baina, zalantza daukat, nun egingo dugu independentziaren Baskaria. Bilbon ala Donostian? Bai, iparraldekoak hitz egin nahi du? Bai, agur, agur deneri. Nun erranduzu egingo dugula independentziaren Baskaria? Bueno, ez dakit, Donostian, Bilbon, ez gaude konforme. Zergatik, zuk egin nahi zunan Iruñan, Gasteizen, ez guk Baionan egingo dugu. Baiona, jode, Baiona eskolerrian alda hori. Bai, Baiona eskolerrian da. Eta ez badugu egiten Baionan, boikotatzen dugu. Lasai. Bueno, nire proposamena, hau da. Independentziaren Baskaria atzeratzen dugu ondoko igandera, eta bitartean begiro bilduko gira ikusteko, erabakitzeko nun egiten dugun independentziaren Baskaria. Ondoko egunetan biltzen dira. Bueno, adiskideok, dena konponduta dago. Euskal Herriak daukan gizonik jakintxunena, argiena deitu dut. Denek badakizuen horretaz hitz egiten dutan, eta denek hau batez. Bai, pantzoeri garai. Eta berak aurkitu du irten bidea. Mahai luze bat emango dugu Hendaiako iparpuntatik Irungo egopuntara lehengo mugaren gainetik simboloarentzat. Hori idaia oso polita idaia, bai. Ni maiaren iparpuntan jarriko naiz, ez baitut pasaporterik. Jode, ez zai pasaporterik, independentzia daukagula, jode. Bai, buruan ezin txar. Zoin ona izango den independentziaren Baskari hori. Maian jarri Arratsaleko 3etan eta ospa independentzia. Ze ordutan erranduzu jarriko girela Maian? 3etan. Ez gu iparaldekoak beti 12etan jartzen gira Maian. 12etan, jode, bai, gu beti 12etan. Baina, aizo, guk behatzitako gozaria, 10etakoa, ez ditugu oraino liseituak eta 11etako orainoagoan, ez dugu 12etan egingo eta Baskaria. Bai, guk egiten dugu 12etan, 12etan egingo dugu, beste naz, boikotatzen dugu. Hau, perma. Bueno, aizo, 5 urte egon gira independentziaren zai, 3 ordu gehiago itxarongo dituzu, ez? Ez, hain zuzen, 5 urte biziki luze izan da eta ez dut 3 ordu gehiago jasango, Beste naz, iparaldeko eri, tripa hasten zauku, gur. Hau, perma, bueno, nire proposamena hau da. Independentziaren Baskaria atzeratzen dugu ondoko igandera, anartian bilduko gera, erabakitzeko ze ordutan egingo dugun. Ondoko egunetan biltzen dira, bueno, adiskideok, dena konponduta dago, dakizuen jakintxuna deitu dut, eta berak eman dit irten bidea. Hasiko gira Baskaria zerbitzatzen 12etan, Maiaren iparpuntan, eta nola jende pixka bat izango den independentziaren Baskarian, zerbitzariak Maiaren egopuntarat iritsiko direnean, Arratsaldeko 3ak izango dira. Hori polita, hori jende gizon jakintxuna pantzuirik gara joi. Ze pena ez baitu politikarik egiten, lehendakari ona laike, Sabino Arana Goiriren reenkarnazioa da. Azkenean ospatuko dugu independentziaren Baskaria. Batzu Hendaiako iparpuntan, besteak Irungo egopuntan, batzu 12etan, besteak 3etan. Zoin ona izango den independentziaren txuleta.
zer janen dugula egan duzu? Txuleta. Ez, guk ipagaldekoek, olatkoetan, beti jaten dugu zikiroa. Jode, zer duzu hori zikiroa? Atzarkia, ardikia. Ez, jango dugu txuleta eta kito. Egazu zergatik zuko eta aukeratuko duzu zer jango dugun independentzia guk lortu degulako. Egazu guk ere egin dugulan, enome, egazu. Bueno, nire proposamena hau da. Independentziaren bazkaria ondoko ikandera atzeratzen dugu, eta nartien biliko gara ikusteko zer jango dugun. Txuleta ala ardikia. Ondoko benetan ditzen dira. Bueno, adiskideok. Dena konponduta dago, dakizuen jakintxuna deitu dut, berak eman dit irten bidea. Platera batean emango dugu txuleta, eta beste platera batean ardikia. Bai, nola egan duzu hori, batean txuleta eta bestean ardikia. Ez da izango platera batean txuleta eta bestean ardikia, baizik eta platera batean ardikia eta bestean txuleta. Haupen. Bueno, azkenean egingo dugu independentziaren bazkari hori. Batzu Hendaian, bestek Irunen, batzu Amabitan, bestek Iruetan, batzu txuleta, bestek atzarkia, aurretik entsalada on bat. Noiz egan duzu janen dugula entsalada? Aurretik. Ez, guk iparaldekoek beti ondotik jaten dugu entsalada. Jode, ez, entsalada horretik jaten da. Jende zibilizatuek beti ondotik jaten dute. Eta historiako laruza segituko du, eta ondoko egunetan, ageriak, komunikadoak agertuko dira egunkarietan, batek hau esango du. Gure jokaera hasieratik argi izan da independentziaren bazkariari buruzko negoziaketetan, baina ez da iparraldeko protagonisten erantzunkizuna guk espero ginuenaren einekoa izan. Gu dialogoaren alde gira, kontzesio nabarmenak egin ditugu, ordu eta txuleten asuntuan, baina ezin bada konponketarik aurkitu, autonomia eskatuko dugu hegoaldearentzako. Eta beste komunikadoa, guk iparraldekoek gure borondate ona erakutsi dugu hastapenetik, independentziaren bazkariari buruzko negoziaketetan, baina ez dituzte hegoaldekoek gure proposamenak batere konduan hartu. Gu dialogoaren alde gira, baina ezin bada aterabiderik aurkitu batez ere entsaladaren arloan, Euskal Departamentu bat galdatuko dugu iparraldearentzat. Ara, berkusten duzen, istu asko izango dira, baina ezkezka independentzia ez da biharko ez ziko, badugu gueten egiteko denbora. Eta orain badakizue, zerbait edo irten bide bat zen baduzue zuen arazo bati, badakizu zen, deitzen hau zuen. Mil esker.